Lehenik eta behin sakoneko edo hasierako behar izana pazienteak dira, eta gu eremu elebidun batean bizi gara. Une honetan behar izana da osasun arreta euskaraz bultzatzea eta euskaraz eskaintzea eremu guztietan eta maila guztietan. Lehen mailako horretan, espezializatuan, ahozkoan eta idatzizkoan, birasoan edo iruñean, ez? Zoritxarrez ez da hori horrela gertatzen, eta orain arte bizi izan duguna gehien bat aldarrikapenak izan dira. Jauzi bat egin behar da, aldarrikapenetik argudio sendoetara erabateko aldaketa sakona eta sistemiko bat abiarazteko. Orduan, gai honen inguruan, hizkuntza eta arretaren inguruan evidentzia badago, ezagutza badago, nazioartean eta mundu osoan sortu dena, beste eremu eleaniztun edo elebidunetan, baina zoritxarrez ez da oraindik gurera heldu. Jendeak esan genezake ez dakiela gai honen buruz gauza handirik. Aukera dekogu eta nik uste behar izan hori badagoela osasun profesionalen artean, maila guztietakoak, ezagutza hori gurera ekartzea, zabaltzea eta hori abiapuntu gisartuta gure eremura egokituriko ikerketa eta ezagutzea ere sortzea. Hau izango litzateke nolabait behar hori erantzun egoki bat emateko, ondo argudiatuta dagoen erantzun bat emateko, palanka bat eta abiapuntu sendo bat. Gaur egungo testu ingurua, egoera administratiboaren ondorioa da, hasteko, ez? Euskal Herria existitzen da, batzuentzat ez da existitzen, zatituta dago, hori da dakigu administratiboki, euskaraz da ofiziala Ipar Euskal Herrian, sasi ofiziala Nafarroan, eta laren ofiziala hemen Debaldean. Urtetako egoeraren ondorioz normaltzat hartu ditugu normalak ez direzen gauzak, ez? Eta osasun arreta gurea ez den hizkuntzan eredutzat hartu dugu. Eta horri guztiari bueltan eman behar zaio. Hori izango litzateke esan da, gainetik esan da gaurko testu ingurua. Onartzen dugula mundu osoan onartzen ez dena. Kontua ez da aukera egon badagoela, hori da. Une honetan daukaguna da kriston aukera. Kriston aukera arrazoi ezberdinengatik. Arrazoi bat izango litzateke Mendebaldeko Osakidetzaren egitura, ez? Arreta sanitario integratua eta gure egiten ari garen medikuntzaren paradigma berriak. Hau da, pazientean zentraturiko osasun arreta, evidentzian oinarrituriko osasun jarduera eta azkena arreta sanitario integratua. Hori gure egin dugu, eta horrek aukera ematen digu osasun arreta euskaraz defendatzeko eta bultzatzeko. Baina bigarrena da beste inork ez daukana, eta direz giza baliabideak. Eskura daukagu zen giza baliabide indartsuak. Zeremu elebidun baten bizi gara gero eta elebidunagoa esan genezake, eta hori ez da gertatzen Australian, Zelanda Berrian, Galesen, Kanadan edo Estatu Batuetan. Hemen zer daukagu euskaraz dakiten osasun profesional pilo bat, erizainak, medikoak eta gainontzekoak. Horren aukera daukagu gure proiektu horiek guztiak edo ideia horiek guztiak egituratzeko. Beste askok segurenik ez daukatena. Graduondokoa metodologikoki semipresentziala planteatu dugu. Izan ere lanean dauden profesionalei begirako, osasun profesionalei begira enfokatuta dago graduondoko hori. Metodologia horren barruan saiatuko gara nolabait ere pisua hartzen plataformaren bidez, online plataformaren bidez, bertan egituratu da irakaskuntza plangintza zehatz bat, dinamikoa eta erakargarri izan daitekena ikasleentzako, hortan ari gara orain planteatzen graduondokoaren egituraketa hori, eta gero, seguraski 3-4 arratsaldez, ostiral arratsaldetan, ekarriko ditugu modulo bakoitzaren presentzialtasun klaseetara, konpartitzeko aurrez aurre baita ere, esperientzia ezberdinak eta osagarriak izan daitezkeen, hitzaldi eta abarrak ere bertara ekarriaz. Era berean, gaiei dagokienez, gehien 3 modulutan antolatu dugu. Aitorrek aipatu duen bezala zentratu nahi duguna da, hau ez dela hizkuntza graduondoko bat, hizkuntza ikasteko graduondoko bat, baizik eta
hemen paradigmak, Aitorrek aipatu dituen paradigmak eta evidentziak nolabait praktika kliniko hortan, ezinbestekoak pazientean zentraturiko elementu hortan planteatuko ditugu, horregatik talde dozentean hortan adituak diren medikuak daude, eta horiek emango dute ikuspegi hori. Nolabait ere, bigarren modulurantz zeharkatuz, baita ere, hizkuntza plangintzaren inguruan nola dauden hizkuntza plangintza horiek eta ikusti eta aztertu ahal izateko zer egin daitekeen osasun profesionalak hizkuntza plangintza hortan aktiboagoak izateko. Gaur egun dauden euskara teknikari eta hizkuntza plangintzetan aditua diren euskara teknikari eta abarretatik salto bat eman nahi da eta beraien gain jarri beharrean hizkuntza plangintzaren pisua profesionalak beraien praktikatik ekarpen bat egitea, hori da eman nahi dugun enfoke garrantzitsuenetakoa. Eta gero, Aitorrek aipatu ditu giza baliabideak, baina giza baliabideetaz aparte dauzkagu teknologia tresna izugarri potenteak Euskal Herrian garatuta. Ikerketa talde oso potenteak eta horiek ere ekarri nahi ditugu. Ze uste dugu, komplementagarriak eta ematen digutela gainera plus hori, ezta? Oso ondo aipatu du Aitorrek, bere baitan badaukagula Euskal Herrian beste leku askotan ez dagoen giza baliabideen elementu hori eta egitura Osakidetzarena eta gainera beste guzti hau. Baita ere euren laguntza, kasu honetan, eta hori ere oso importantea litzateke, honek erakusten duelako nola transmititu nahi dugun gradu ondoko honen enfoke hori. Eta azkenik, hortatik bideratuta, bai terminologian, aipatu ditugun itzulpen automatikoan egin diren elementuak ere txertatuko lirateke eta guzti hori enfokatu nahi dugu aipatu dugun lehenengo helburu nagusi hortara. Eta baita ere, emango genukena da aukera, 15 kreditu horietatik 5 kreditu lan personal bat egin beharko dugu ikasle bakoitzak. Bertan edukiko dugun ikasle bakoitzak ikerketa lan bat egin beharko dugu, aplikatua izan daitekeen master kasu honetan gradu ondo bukaerako lan bat egin beharko du, titulu hortan, eta saiatuko garena da, hortan ari gara kolaborazio bila, bai Osakidetzarekin, bai mutualiarekin, bestelako osasun zein gizarte arloko esparruetara ere aukera egon daiteke, ahaztu gabe, hirugarren adineko egoitzak, bestelako arreta bat ematen duten osasun arreta hortatik aparteko beste elementu horrek ere osagarritasunetik heldu nahi dugu, hor aplikagarriak diren proiektuak garatu ditzatela gure ikasleek. Eta hortik, aipatu bezala, ikerketa esparruak ere zabaldu daitezen. Pixkat moduluetan horiek, lehendabiziko paradigma horiek, plangintzak zein hizkuntza baliabide ezberdinak eta baita ere aurrera begirako estrategia horietan ikerketa eta aplikagarritasunaren garrantzia. Eta gero, nolabait saiatu garena da konprimitzen pixkat, nahiko esan dugun moduan flexiblea den semipresentzialtasun hortatik, bakoitzak bere etxetik eta bere lan propiotik ere ginelko du kurtsoan, urtarriletik ekainera arteko kalendario bat antolatu dugu. Modulu bakoitzeko irakasgai bakoitza astebeteko jarraipen batekin, astebeteko iraupen batekin, eta gero modulu bakoitzaren bukaeran presentzialtasun bat, saio osagarri eta presentzial horiek planteatuz. Eta hori da pixkat, galdera horri erantzunez. Batez ere, erizain, mediku, farmazilari, psikologo, gizarte arloko arreta horietan ari diren graduatu zein profesionalei begira ere leku bat egin genezake, ikusiko genukea denentzako lekua dagoen, ze 20tik goragoko ikasle kopuruakin igual ezingo genuke kudeatu ikastaroa, orduan 20raino ikusten dugu posible dela hortara bideratzea, eta nola ez dugu aterik itxiko, bai euskara teknikari zein plangintzetan interesa daukaten profesional horiei, eta pisua daramatena gaur egun, salto horri begira, horien ganara heldu nahiko genuke, beste ikuspuntu hori ematea. Beraiek osasun mediku, erizain, zein beste osasun profesionalentzako izan behar direla laguntzaile, baina ez erabakimena hartzen duten pertsonak izan, baina bai nahiko genuke eta gainera interesa erakutsi duten zenbait teknikari ere baditugu
eta beraiei begira ere, atea zabalduko dugu, baina enfoke hori gehien bat osasun profesionalari begirako enfoke bat edukiko luke graduondokoa printzipioz. Hombre, alde batetik osasun profesionalaiek, ikastaroa jasotzen duten profesional horiek, gaiaren inguruan ezagutza jasotzea, eta esango neuke bai kontzientzia, hizkuntza kontzientzia bat. Ez du zer ikusirik orain arte ezagutu dugun hizkuntza kontzientziaren esanahiarekin edo kontzeptuarekin. Baizik eta hizkuntzak osasun arretan eta jardueran duen garrantziaz jabetuta egotea. Bigarrena, hortik abiatuta eragile aktiboak eskuratzea edo lortzea. Eragile aktiboak edo active agents esaten duguna guk, ez hau da normalizazio prozesuan, arretaren normalizazio prozesuan eragile aktiboak izango diren osasun langileak, ze bestela nekez egingo duzu aurrera. Eta amaitzeko gai honen inguruan lehen esan bezala gurera egokituriko ebidentzia sortzeko asmoarekin posible balitz ere sare bate eratzea maila ezberdinetako profesionalen artean izan Jonek ondo zehaztu den moduan euskara teknikariak, psikologoak, erizainak edo maila ezberdinetako medikoak zertarako azken baten ikerketa proiektuak abiarazteko mota ezberdinetako ikerketa proiektuak eremu esparru guzti ezberdinak landuko dituztenak, sinergiak azken batean. Nolabait aldaketa abiarazteko orduan oso eraginkorrak izateko. Orain izen ematepea abenduraino lehenengo aurre inskripzio hori zabalik dago, jada hasi dira izen ematen, badauzkagu izen emateak. Abenduan zabalduko da matrikula egiteko epea, hau da, aurre inskripzio hori balidatzeko epea. Abendu hortan 20-rainoko zehaztuko dugu data zehatzak, baina hor egongo litzateke abenduan 2 astetan zabalduko genuke matrikula epe ofiziala. Eta gero, nolabait urtarrilaren 10-etik gero, Gabonetako oporrak ostean, basiko ginateke, da ikasturtearekin. Eta, urtarrilean aipatu dudan bezala, irakasgai bakoitza, planteatutako irakasgai bakoitza, astebeteko iraupenarekin planteatzen dugu. Kreditu bat astebeteko iraupen horrekin gutxi gora bera, horrek eramaten gaitu 15 bat asteko formaziora, eta, ekainerako bukatuta egongo litzateke. Maiatzaren azken egun hortara begira, batez ere azken hilabetea gehiago litzateke proiektua, ikerketa proiektu horren lanketa horre bideratzea, eta maiatzen hasierainoko gutxi gora berako moduluen garapen hori. Eta hori litzateke ikasturte bukaerarekin, edukiko genuke graduondokoa bukatuta. Azpimarratu, nolabait ere lehen helburuetan aipatu duzuela, beste helburu praktikoago bat, ikuspuntu praktikoago batetik, apustu importante bat dela, eta orduan lehenengo urte hau importantea da lortu ahal izateko erantzun bat baita ere, profesionalen ikuspuntutik, eta unibertsitatearentzako garrantzitsua da egonkortzen joatea, halako ekintzak, halako proiektuak egonkortzen joatea, ze proiektu honek eduki dezake etorkizunari begira handitu daiteken proiektu bat izan daiteke, aditu titulu batetik, 15 kreditutik, jauzi handiagoak ere egin genitzake, espezializazio batera jauzi egin, ero etorkizuneko master bati begirako jauzia izan daiteke. Orduan pausuz pausu hori ere bada helburu praktikoago bat, ikuspuntu estruktural hortatik edo begiratuta. Baita ere, saiatzen ari garela aitortza mailan eta graduondokoak edukitzea bere garrantzia. Aitortza maila esango genuke, baita osasun sistema hortan dauden erakunde ezberdinek, bereziki Osakidetzarekin ari gara lanik handien egiten, baina graduondoko honi bere balio eta garrantzia ematearena, hori oso importantea da guretzako, eta uste dut benetan serio hartzen badugu gai hau hortara heldu behar garela, eta badago ateak zabalik daude zentzu hortan, erantzun hona eduki dugu behintzat gaian interes berezia daukaten sail eta arloetatik, Osakidetzan bereziki. Eta horretaz aparte, somatu dudan ilusioa. Benetan talde dozentea antolatzea zait kostatu bat bera ere, koordinazio hortatik hitz egiten dut.
bereziki implikatuta eta ilusio handia daukan irakasle talde bat daukagu, hasiera emateko ezinbestekoa dena, beraien implikazio handiarekin, beraien eguneroko jardueretatik aparte benetan denbora libre hortatik ere hartu eta eskaintzen diotena honi, eta orduan irakasle horientzako baldintzak ere hobeagoak izateko eta pausuak eman behar ditugula. Hori pixkat, ikuspuntu politiko hortatik hitz egiten ari naiz baita ere, unibertsitateen arduradun gisa edo tituluaren arduradun ikuspuntu hortatik, eta hori ere garrantzitsua da lanketa hori egitea, tokatzen zaigu instituzioei lan hori egitea. Eta hori, ikuspuntu, proiektua da proiektu izugarri bat, eta ez dauka zalantzarik aurrera aterako dugula. Ilusio horrekin egin behar da lan, eta gazteen laguntza handia daukagu. Proiektu honetan graduatu eta orain mirra eta mirra egiten ari diren residenteen laguntza handia daukagu, eta beraientzako ere bada aukera bat bide hortan. Urteak daramatzate lanketa oso potentea egiten, hizkuntzaren ikuspegitik, instituzio ezberdinei laguntzen, eta beraiek ere hor jota dauzkagu begian, ze beraiek dira etorkizuna. Hor dauden erizain, psikologo, mediku, profesional horiek badira hortan garrantzia emango digutena. Eta, oso ondo aipatu duzu errekonozimenduarena edo ofizialtasunarena, ez? Azken batean hau bideratuta dago ikastaro hau osasun langileentzat edo osasun arloan lan egiten dutenentzat, horietako askok badaukateia bere plaza eskuratuta, beste batzuk ez, eta gero badago ere lanbide garapena esaterako. Orduen horrelako ikastaroak kontuan hartu beharko lirakete zeran lanbide garapen ebaluaketa horretan edo plazak ateratzeko orduan puntuazioan, eta ez hori bakarrik lortuko bagenu hau abiapuntu hartuta ikerketa prozesuak ateratzea edo argitalpenak abiaraztea, argitalpenak azken baten hori ere jaso behar da, hori argitaratu parte hartzen duten horiei guztiei aukera hori ematea eta nolabait saritzea eurek egindako esfortzua eta lanak jaso dezala errekonozimendua. Hau da, azken batean arretaren normalizazio prozesua ez dadila izan militantzia hutsa, inoraztuien bidea, jentea urtietan zehar erretzen dauena, baizik eta arlo profesionalean edo beste arlo profesionaletan bezala merezimendua eta saria jasotzen duen lan bat edo ekarpen bat. Jentea erakarri behar dugu, hizkuntzaren gaia erakargarria izan behar da, eta ez muga bat.